Jean-Michel Bedaxagar musikari urdinarbetarrak diska berria aurkeztu du, Erre Sinula kantari. Tradiziozko 14 doinu bildu eta bere ahotsaren ukitu berezi eman die, Juan Mari Beltran eta Errege Beldaren laguntzaz. Arratsaldeon eta ongi etorri iparraldearen orenera, eta gaur ekonomia ere aipagai izango dugu. Euskal Industriak elkartea duela urte eta erdi sortu zen, eta lehen bilan bat egin dugu bertako partaideekin. Nas gaitezen! Euskal Industriak Pays Basque Industrie elkartea duela urte eta erdi sortu zen. Bigarren sektoreko 52 enpresa biltzen ditu. Ipar Euskal Herriko industria langileen ia herena enplegatzen dutenak. Eta elkarrekin lan egiteko beharra azpimarratzen dute partaideek. Biziki sinesten baitugu hemengo partaide eta elkarren lanan. Hori falta zen olako elkarte bat hemen iparraldean, industriari buruz. Biziki galdu baiginoan industrian, alta iparraldean izan baitzen dira industria. Eta orduan, berriz lotzen gira hemengo industrial sortu berriekin edo zaharragoekin, entxatzen gure pratiken garatzen, partekatzen. Moi, quand je suis arrivé au Pays Basque en 2018, j'ai senti tout de suite un besoin de synergie avec mes collègues. Euskal Herrira iristean, gainerako enpresa buruekin sinergiak bilatzeko beharra sentitu zuen, baita euskal kulturaren eta enpresen testu ingurua ezagutzekoa ere. Elkarrekin lan egitea eta arazoi buruz eztabaidatzea baimendu die. On se connaissait pas forcément bien et on connaissait pas exactement quels étaient les acteurs sur le territoire au niveau industrie, si ce n'est l'aéronautique qui est fortement. Hasieran ez zuten sobera elkar ezagutzen. Aeronautikaz gain beste sektore ugari ere badira eta haien beharrak zintziren jakitea ezinbestekoa izan da. Enetzat entrepres gisa, sartzen girelaik hortan ezagutzen gira, elkar ezagutzen gira, ez ditugu denak ezagutzen eta onotik bizan dena, haintzinatua dena gai batean, eseri ekartzen du gai horiekiko, edo ere gai berriak integratzeko komplikatea baita beti ingurumena, baina ere management arazoak, ekipen fidelizatzea gure entrepresetan, horiek ditugu gure arazoak, eta bortzen gira denek ber arazoak eta jangurak ditugulaik, elgarrekin lanitia interesgarriago dena. Elkarlan horren fruitua da adibidez, plastikoari balioa berriz emateko ekimena. Nous, on utilise un petit peu de matière plastique dans notre milieu électronique puisqu'on fait des produits assemblés. Gure inguru elektronikoan plastiko pixka bat erabiltzen dugu, eta plastiko horri balio berri bat emateko lanean ari gara. Taldean plastiko gintzan lan egiten duen beste kide bati eman, eta horrela lehen gaia lortzen dute, guk soberakinak murrizten ditugu nenean. Erronkak ere badituzte elkartean. Ditugu bestiak oino bildu, integratu, onartu, eta hori da gure helburua, eta horrentzat entrepresorian ere atxikitzeko, behar dira ere ekintzak, eta entrepresen hausi batek ez du demorarik, eta presatia da, ditu 1000 arazo, ordean ez da dinen elkarte batera, ez bada zinez atera biderik edo zeit orkesturik konkreturki. Baina bereziki gogoak biltzen ditu, lurraldea ekonomikoki bizi dadin eta industria azkar bat izan dezan. Lapurdi barnealdean, Makean, Deko Couture-anko atelierra topa dezakegu. Denis Salaberri jostuna duela 2 urtetik da bertan. Bere momentuan, goi josgintzan aritu bazen ere, egun apainketari eta etxeari loturiko produktu anitz eskaintzen ditu. Je fais la réparation de canapés, je fais des rideaux, des rideaux techniques, voilà. Tout ce que je peux faire. Altzariak egiten dira, gehien bat, bai kanape, besaulkiak, aulkiak, egiten da ere berziklapen lana. Mekanikak saltzen dira, tresnak konpontzen dira, eta zinez bada nahikeria hori albezain lan zentzuduna egitarena. Lantegi handiago baten beharragatik leku aldatu zen, eta orain tokiko saretzea eta berrikuntza sustatzen ari da. Bide horri jarraiki kontzeptu berritzaile bat pentsatu du, neurrira eta gustura giniko sofak eskaintzea. C'est un concept innovateur parce que les clients peuvent choisir dans une gamme de tissus et de prix qui leur convient, suivant leur budget. Berezitasuna da bakotsak bere gustuari, bere beharreri egokitzen aldiola gama hori, hor estrenatuko dena asteburu honetan. Oartu dira, astapenan unat etorri direnan, azken finean jendeak altzariak erosten
dituenan merke, demagun estalduraren behitzeko, prezioa noski lana da, lehen gaiak garestiak dira, kalitatzezkoak balima dira, orduan batzutan garestiak gozela behitze egitearena, altzari behi bat erostearena baino. Orduan, azkenean badira bezeroarentzat bi aukera, edo oizko edo oinarrizko denda batetara joitea, bainan ukanen dituzun produktuak kalitate apalekoak izango dira, edo beste opzioa da berezituak diren dendetara joitea, eta hor segidan gira lusuzko gama batzuetan eta prezioak ahontzartatzen dira. Orduan, hemen gama, sortua izan den gama horren printzipioa da kalitatezko ekoizpenak izaitea, iraunkorrak direnak, eta zentzuzko prezio batan egoitea. Eta badu berezitasun hori, opzio guziak bakotsak nahi dituenak izaiten ahalko direna. Hala, aukera izango da ehunak, barrenak, hankak, tamainak pertsonalizatzeko. Ekimena ezagutarazteko jardunaldi bereziak antolatu dituzte. Bi egun izanen dira, ganisegunak deituko direnak, 14an eta 16an, publikoari idekia izanen da taileja biztan dena goizeko 10-etatik 6ak arte. Izanen da ere bai tailej uste bat, salduko ditu oia, lehun eta prezio merkean, eta beza eskainia izanen zaie eroslei egun horietan, pixkat gamaren aurkezpena bultzatzeko. Eta ea, jende hor biltzen den, erosteko manera behi hori interesatzeko. Tokian tokiko merkataritzari indar berria eman nahi diote ekimenarekin. Jean-Michel Bedaxagar musikari eta kantariak Erresinula kantari diska plazaratu du. Zuberoako tradizioetan inspiratutako kantengatik ezagutua, diska honetan ere, instrumentuek presentzia handia dute, Juan Mari Beltranen ekarpenagatik eta akapela kantuak ere badaude. Kantu andana bat musikaz laguntuik, txirula aldi juntan, txirula txuntxuna eta txirula rua ezagun dira. Diskako kantutegian gehienak klasikoak dira, Etxaun Iruri, Etxaun Barkoxe eta Salvador besteak beste. Xiberoa diska lehen dabiziko argitaratu zela 40 urte bete diren urteuntan, gibelerat egin dugu oroitzapenen kutsara. Irabazi nuen txapelketa bat Baigorrin, kantu txapelketa bat, eta han hasi nintzen kantatzen han horka, eta behin Jean-Louis Maitiak telefonatu zetan, eta Ramon Martikorrena grabatu du disko bat, eta nahi diagu hirekin ere disko bat grabatu, eta nahi bauzie, eta orduan poliki beste diska zomait atera nituen. Urdinarbeko musikaria, kantari eta xirularia izateaz gain, ikerlari eta idazlea ere bada eta kulturaren transmisioan lan handia egin izan du. Biziki keskatian ere alde batetaik, zeren gaztek ez dituzte enegostura kantatzen kanta horiek, gure betiko kantuak, eta uste dut hori absolutoki behar dela lotura horrek etxeki, kate horrek ez du inolaz ere hautsi behar. Ene helburu hori ere badut, ene buruari biztan dena plazer egitea lehenik, bena bai, mezu hori ere gazteriari ersatzeko. Abeslari xiberotarrak Urdinarben eman nahiko luke orain azken diskarekin lehen kontzertua. Eta Euskal Herriko edozein txokotan jotzeko prest, izan ere gehiago egiteko eta jarraitzeko gogoz dago Jean-Michel Bedaxagar. Rudiger bueltan da. Felix Buff musikariak kantu berria estreinatu du. The Dancing King izen bereko diskaren lehen aurrerapena ere badena. Bertan, folk, pop eta psikodelia goxoa nahazten ditu. I am constantly gone. Duela 3 urte atera zuen lehen lan luzea, Before It's Vanished izenekoa. Eta orain, bigarren diskak argia ikusiko du azaroaren 30.
Zuzenan entzuteko lehen aukera, abenduaren batean izango da, Biarritzeko Atabal aretoa. Gaurko saioa Rudigerren kantu berriarekin agurtuko dugu. Bihar arte! You can call